Amaierarik eta tramarik ez, baina luxuzko gonbidatuak baditugu, ari horiei tirak aritzeko. Garazi Albizua idazlea, gidoilaria eta komikigilea da. Haren lanetan, bazterretatik hitz egiten duten istorioak ekartzen ditu lehen lerrora. Azken lanak, Termitak, Euskadi Literatura Saria irabazi zuen 2025ean, eta urtebete lehenago argitaratu zuen Egunen akabera eleberria. Julen Apella idazlea da, belaunaldi baten ziurgabetasunak eta desirak literaturan jartzen dituena. Poesiarekin hasi zuen ibilbidea, eta narratibara jauzi egin du, Sakelako bihotzak eleberriaren eskutik. Leire Ugadik egunerokoan aurkitzen du poesia, gauza txikietan eta harremanetan. Saretatik paperera egindako bidea simulakro bat lanean bildu du. Bertan, munduari begiratzen ies egiten diguten xehetasunak arakatu ditu. Eta saioaren gidari, Amalia Ibargutxi kazetaria. Bueno, kaixo denoi, ongi etorriak Lumafest jaialdiko lehenengo solasaldi honetara. Gaurkoan hemen izango gera pixka bat hitz egiten gaur egungo idazleen idazketa prozesuez, zuen bizipenak nondik norakoak izan diren. Eta sarrera bezala edo testinguru txiki bat jartzeko prestatu dugun saioa gaur kokatu dugu pixka bat literatura liburuetatik ateratzeko eta ekartzeko solasaldira hausnartzeko pixka bat zer gertatzen den literaturarekin gaur egun algoritmoaren garaian edo interneteko testuinguru digitalean, ez? Eta nola bizi dugun irakurtzea, idaztea eta konpartitzea irakurle edo idazle bezala. Bueno, ez tegiz, nahi zuen idaztea? Hori algoritmoaren arira edo eta pixatea azken gaterarekin lotuz, ni gertatzen zait, asko gustatzen zaidala lagunekin eta partekatzea gomendioak, irakurketa gomendioak eta bebai esatea zergatik, ez? Baina lagunek esaten duten moduan, ez? Eta behar bada, algoritmoa edo nire bildur horretan bilakatzen da pixkat nola ahots normatibo handi eta hegemoniko bat izango didana, behar bada nire bilaketak eta nire historia kontuan hartuta zer behar dudan, ez? Eta orduan pixkat lagunak eta horiek guztiak faltan botatzen dodaz, ez? Geratzen zaizkit pixkat esterrean eta nahiago nuke diferente izatea, ez? Justo kontrakoa edo. Bai, hombre, egia da, zuk aipatu duzunaren arira, nik uste dut algoritmoa gero ez dela neutroa, ez? Eta askotan, zure jokabideetatik eta interesetatik abiatzen da, baina gero nik uste dut ez dela gauza neutro bat, ez? Eta uste dut, testuinguru horretan igual literatura izan irakurketa edo izan idazketa bera, ez? Nik bai bizi duela pixka bat horren aurkako mekanismo bezala, ez? Behar bada idaztea justu kontrako da zentzu horretan, ez? Da pixka bat zuzeu jartzea nire kasuan ordenagailuaren aurrean, galderak egitea nire buruari, arreta ere aipatu da lehen, ez? Igual pixka bat algoritmoaren zera honek bultzatzen zaitu arreta oso zatikatuta edukitzera denbora guztian, ez? Eta justo nik neuk literaturarekin bizi dudana da horren beste muturrean dagoen zerbait, ez? Arreta zatikatu horretatik ihes egiten saiatu eta pixka bat arretaren autonomia hori berreskuratu eta zentratzeko gaitasun hori pixka bat lantzea edo berreskuratzea, ez dakit. Galdera potoloa da azteko, holako zer. Nik esan behar nagoen ez dakidala zer den algoritmoa. Beti algoritmoa gora, bera, beso zer abstraktua da ez dakit zer egiten dauen, baina egotekotan nik esateot ondo ezitute deuko dala. Ez dakit ondo ezitute, baina bai, sare sozialetan eta agertzeiatena benetan interesatzeiat. Adibidez, Instagramen agertzeiatez liburuak, zientzia, informazioa, tatuajeak eta katutxoak. Ostea, orduan, egia esan, hori, sartenaz, benetan guztetan jatezen gauzetan, asko bilatzen dut interneten eta ez dakit ondo ezitu dodan edo zer batzutan me la va colar seguro, ez dinot ezet. Baina orokorrien egia esan nire interesoko gauzak urteten jatez eta ez badan kentzen dut eta usteot horbe bai ezitzen dodala, ezta? Eta hortaz aparte irakurketan nire algoritmo
ez da jotenaz gomendiotara, liburutegien, ez dakit algoritmo bat egongo dan, horren atien edo jendea egongo dan, baino, eta jotenaz, aldoten dana gero bebai entzuteot urbileko jendea eta gomendioak, baino, ez dakit, pizkat abstrakto. Bai, zure kasuan gainera leire idazle bezala ibilbidea ere asko hasi zenuen komunitate bat sortu eta gero, ez? Sarean eta jarraitzaileak bazenituen eta gero egin duzu argitaletxera salto eta argitaratu duzu poesia liburua, ezta? Bai, osea, nik Instagram erabiltze dut batez be, saiatu nintzelako blog bat irekitzen, baina oso komplikatua zen niretzako, osea, enauen ulertzen zelan ireki sarrera bat, post bat, enauen ezer ulertzen. Eta justo garai hartan agertu zen Instagram, eta bai argazkilaritza asko guztietan jat, orduan, esan nagoen, argazki bat eta poema bat, perfecto, ja, formatue. Eta, bueno, nik uste, dala tresna bat Instagram, erakus leio bat, edo leio bat, bai besteak ikusteko. Eta nik hori gure dute erakutsi. Bakit dala erabiltzeko pixkat forma ez arraroa, baino bai ez ohikoa pixkat, bai. Baino eske oso erraza hori kudeatzea, eta bai, ia egunero idazten dutenez, hori eukitea eskura eta edonon eta pues errastasun pilo emoten duztaz. Garazi zure kasuan justo kontrakoa, zu ez daude sare sozialetan, ez zaude online, zure azken lanak termitak Euskadi Literatura Saria jaso zuen, hala ere lortu duzu hori argitaratzea, iristea zure komunitatera, zuk nola bizi izan duzu hau? Ba, bueno, justo termitaekin izan da nola prozesu klasikoran, ez, sartzea. Galaxia Gutenberrekin argitaratu dut, eta argitaratze handia da, eta orduan baditu hainbat lanpostu, egiten duena dana testua hainbat lekuetatik pasa, liburutendara heldu aurretik, ez? Orduan egoten da irakurle bat, egoten da editore bat, egoten da zuzentzaile bat, berriro editorea, eta gero maketazioa, eta bueno, eta zuzenketa ortotipografikoa bebai, eta orduan niretzat izan da pixket prozesu motel bat, hitzarekin eta literaturarekin ere dudan harremana sendotzeko. Ze gertatzen zaidanan eizaretan da, bueno, ze gertatzen ez ditut, baina hasieran izan dituen, ez? Eta hox urduri jartzen naiz. Osea, urduria naiz, eta niri iruditzen zait, igual ez dudala ondo ulertu zelan erabili, baina emaitza bat jarri behar dudala. Eta, klaro, emaitzak katigatzen nau, ez? Eta nik behar dut aurreko lasaitasuna, eta hori, eta egon tranquil, eta hori garatu, eta jokes, eta igual emaitza, hainbestetan aldatuko dut, azkeneko emaitza izan arte, niretzat formatua ez da egokia, ez? Urduri pintzen du. Eta hori, termitarekin eta egunen akaberarekin bebai izan duela, editorea egondala, irakurketa egondala hori guztia, lortu dut bideratzea testua gustatzen zaidan hildo horretara, ez? Pausaren hildo horretara. Orduan, pixkatolan izan da nire kasuan. Zuk ere, Julen, liburu argitaratu duzu beste bide klasiko da analogiko batetik dela sari bat irabaztearen bidez. Bai, bueno, bide desberdina eta, bueno, sariek nire ustez daukatena da, alde batetik, evidentea da, bueno, daukazula konpentsazio ekonomiko bat, eta nik uste dut hori ere esan egin behar dela, eta beste alde batetik daukazula ziurtatuta argitalpena, ez? Bueno, sariketaren araberan, jakina, baina, bueno, nire kasuan bi sariketekin argitalpena ziurtatuta zegoen, eta alde batetik hori da, modu bat zure burua derrigortzeko lan egitera, ez? Bueno, hemen ja, idazlea dina forma gongo dira lan egiteko, baina nik presio hori batzuetan eskertu izan dut, beste batzuetan esain beste, baina, bueno, pixka bat zure burua behartzeko modu bat bada, eta gero nik bai eskertu dudana izan da, bueno, pixka bat impostoraren sindromea iristen zaizun momentuan, bai esan aldiozula zeure buruari gutxienez egon direla 3 pertsona epaimaikoak, ez? Pentsatzen dutenak idazten duzun horrek gutxieneko balio bat badaukala, ez? Orduan, bueno, hori gutxienez ematen du. Gero egia da, bide bakartia dela, ez? Behar bada, ez dakit sare sozialen kasuan edo beste kasu batzuetan igual idatzi ala eta partekatu ala sortzen daia sare bat, ez? Eta nik uste dut sariketekin edo argitalpen modu tradizionalekin behar bada gertatzen dena dela argitaratu arte, ez? Sare hori ez dela sortzen. Behar bada zure hurbilekoekin eta bai, jakine, baina, bueno,
pizkat argia ikusi arte ez dakizula oso ondo idazten duzun hori nora iritsiko den, nora ez, ze espaziotara bai, ze espaziotara ez, eta orduan, da prozesu pizka bat bakartiagoa zentzu horretan, uste dut. Zentzu horretan igual kontaktu gehiago edo gehiago partekatuz igual jarraitzaileekin edo zure komunitatearekin igual hor bai aurkitu ezakezu akonpainamendu bat, ez? Edo ezakit feedback bat edo nola bizi izan dezu hori. Idazketan ere eragin dezake ezakit formatu digitalarekin daukazun harreman horrek edo gertutasun horrek. Nik egia esan feedback askorik ez dut jaso, eta inoz ez dakit like emoten dotzien argazkiari edo poemari. Horri hor dau. Orduan, egia da, nire asmoa etzala inoiz izan argitaratzea. Nik uste nik gurotena da ikustarazi, ikuste dutez, egoera batzuk esatutena, inork ez da berbain behar honen inguruen, ez dugun mai gainean jarriko eta honen inguruko solasaldi bat eukiko, egoera batez, izan jelosia puntu bat, izan guda bat, izan dana dalakoa. Orduan nik eite dutena da, hori poema formatu egon eta utzi hausnarketarako, ez dakit, astarnatxo bat den edo nolabait, baina berez, direz, nire inguruko ekaz berbaiten duten gaiek, baina poesia formatuen. Guztetan etelako bebai formatu hori emon, eta hori ez galtzea elkarrizketak, sino beratzea sosa erukigarriago. Baina hori egia esan saretan, partekatzea izen da, gehien bat pentsatzen, ea jendeak honen inguruen hitz egiten dauen gero tabernan, ziakaso, baina hori feedback askorik ez dut eukin ninoz, ez dakit horra aldatzen ban. Segurazki sortuko ziren elkarrizketa asko ikusitako edo banatzen ditugu ez postak edo bidaltzen dizkigu jendeari ikusteko eta edo honego horarazi zuri edo pentsatzen dut gustatuko zaizula edo segurazki hor egongo dira bide luzeak, ez? Zuri irakurri dizugu haserretik idatzi dezula termita, egia da hor nolako izan hori zuretzat, askatzailea izan da, nahi zenuen ere egin ezakit, puntu horretara eraman irakurlearen begirada edo biziarazi haserre bat edo bazeneukan horrela asmorik. Kasu honetan justu, esan duzuna, ez da? Izan da emozio batek gidatua, lehenengo zirriborro bat idaztea. Eta gero ja pentsatzea hori testu bat dela, eta ja horri forma emon nahi izatea, literarioki funtzionatzeko, ez? Orduan, lehenengo ustualdi hori, guai izan da, esaterako egoera batean naholako oso babestua, ez? Osea, esaterako zuk egiten duzuna, iruditzen zaiz super ausarta, ez? Momentuan eta jarri eta ni hortarako naiz nola oso dordoka, oso mantzo, ez dakitzer, eta orduan emozio hau ere bota nuenean, nengoen nire bakardadean, tranquil, nire ordenagailu horrean, eta etzegoen bestin horor, eta orduan horrek ematen dit lasaitasuna, hain zuzen, horri bide emoteko. Pentsatuko bat, inork irakurriko duela momentu horretan, edo ikusiko duela momentu horretan, beldurtzen naiz, ez? Osea, ez dakitzelan egin hori modu natural batean. Eta gero hori luzan esatearena, venga, hau testu bat da. Orduan egingo dut behar duen lana, testua izateko benetan, eta ez bakarrik nire buruan, eta lana izan zen. Lehen komentatzen genuen ez, idazteko moduak, teknikak idazle bakoitzak dauka bere izaera edo ezakit, pentsatzen dut izango dela norberarekin datorren zerbait. Zuentzako, ezakit, gero asko sartzen dizkigute elkarrizketa maila edo badimen artifiziala, sormen lanak, hor zuek eragin dizue horrek pentsamendurik edo erabiltzen dezue, integratuta daukazue, iruditzen zaizue mehatxu bat, ez zaizue ez dezue ikusten hor loturarik. Adimen artifiziala gure bizitetan eragina izaten ari da, eta segurazki esparro askotan edukiko du etorkizunean eragina ere ez. Nik neuk esan dezakedana da, momentuz behintzat, nik erabili duenagatik edo ikusi duenagatik, ikuspuntu estetiko edo literario batetik, nik pentsatzen duela behintzat kalitatezko obra bat egiteko gaitasuna ez daukala. Nik ez dakit ze puntura arte erabiltzen duen jendeak, sortzeak orduan eta ze puntura arte ez, baina iruditzen zait ja oinarritik badagoela hor oinarrizko oker bat, eta da
Ba, normalean adimen artifizialak pixka bat berez badagoen informazio batetik sortzen duela eta teorian horren kombinaziotik baino ez dela sortzen berak egiten duena, ez? Eta egia da, literaturak ere hori badaukala, eta nik uste dut denok kontziente garela askotan idazten dugula, irakurtzen dugun horretatik, jasotzen dugun horretatik, eta pixkat kombinazioz sortzen ditugula guk ere geure horrak. Eta zentzu horretan antzekotasun batzuk badaude, eta alderdi horretan behar bada adimen artifizialak eduki dezake moduren batean guk egiten dugun hori imitatzeko gaitasuna, ez? Nire ustez gertatzen dena arteari hori baino pixka bat gehiago eskatu beharko geniokela, ez? Eta gu izaki sentikor bezala eta izaki kritiko bezala uste dut badaukagula hor eskumena kombinazio hutsetik haratago joateko, gauza berriak proposatzeko. Nik pentsatzen dut normalean obra honek edo benetan emozionatzen gaituzten obrek badaukatela izaera apurtzaile bat ere, ez? Eta nik neuk momentu honetan behintzat adimen artifiziala justo apurtzaile izatearen antipodetan kokatzen dut, ez? Askotan esaten dizuzuk entzun nahi duzun hori, oso autokonplazientea da, eta nik neuk behintzat literatura justo autokonplazentzia horren aurkako eremu batean kokatzen dutera bat, ez? Orduan, ez dakit. Nik momentuz behintzat ez dut ikusten mehatxu gisa. Baina, bueno, hain azkar aldatzen da dena, ez? Ez dakit etorkizunean nora iritsiko garen. Bai, badaukazte horrela, ezakit, idazteleren bat edo egin dizuena, hori, begira aldaketa bat edo sartu dizuena, espero etzen duten zerbait edo egin dizuena, klik bat edo nolabait eragin duena edo zuen idazketan edo irakurle bezala, ezakit, eragin handia izan duena. Nire kasuan, behar bada Dubravka Ugrezik idazlea, gustatzen zaidalako bere obran egiten duen pausa, duen begirada, eta zeran sartzen dituen askotan, kontu arruntetan, batean nola kontu mitologiko bat, edo ez mitologia bera gertuz, baizik eta eramaten pentsamendua, ideia, begirada, hausnarketa, beste mundu malgu horretara, ez? Errutinak bermatu alduen beste mundu malgu horretara. Eta nire ustez testu batek modu horretan edo beste batean zuk esandako horren arira, ez? Ez denean konplazientea, baina eraberean ere usten zaituena pentsatzen, jakinarazten dizuna kapasa zarela pentsatzeko, hausnartzeko, zure iritzi propio bat egiteko, iritzi kritiko bat egiteko ere, testu hori benetan da literatura, ez? Edozeina izanik ere. Orduan, Dubravka Ugrezitzen bai kronika idazte bezala eta baita fikzio idazte bezala irakurritako obrek hori dute. Orduan, bai, uste dute, hori hartuko nukela, idazle asko dago, orain honekin gogoratu naiz, zerbada bihar beste batekin gogoratuko naiz, euskalo emetik jabete batzutara zein etorriko zaidan burura, baina hori idaztea edo testuari eskatzen dio dana da, hori, malgutasunez jokatzea, pentsamenduaren mundu honetan, ez? Eta hori bai, idazle horrekin lortzen dut. Nire ez dakit, dizkat begira zorro estudianik edo, justo idazketa labana bat da, metafora alegoriko ondana. Aniernorena erantzun pilo topatu ditualako nik agian banituenak buruan boltak emoten, eta berak plazatze ditu eta argi usten ditu liburuan. Ez nator bat danekin uste dute idazketa bai badala, dala tresna bat, bai idazleantzako, bai irakurleantzako, bakoitzaren kasuen funtzio bat betetzen dau. Eta bai obra bakoitzak, adibidez Aniernoren hontan topatu ditut erantzunak, eta beste edozeinetan haian topatzen dut gozamena, edo adibidez Amelino Tomben oso fana naiz, eta jartekno asko gustatzen zait. Eta esate dut beran liburuak set on baten modukoak direzela, egiten dulako punch-punch, eta betien hau Ameli irakurtzeko momentuen, betien hau erantzun bila ani irakurtzen doan moduen, eta bestetan euskal oso bilatze duten. Normalien liburu bat, harinaz 5 liburu irakurtzen aldi batera, depende nola heltzen hazen etxera, gure hot aldarte hortan sartu edo dana dalakoa.
Orduan ez dakit, eske uste dute testu bakoitza badala esperientzia bat, eta ezin danak, gozatzen dut, zinemara joten, ez dakit zer egiten, ez dakit zer. Orduan horiek dira liburuak, bai. Ezingo neuke dana sentsazio bakarrian sartu. Eramaten dituzue gero liburuak beste plaza batzuetara, adibidez, ez dakit, liburu klubetara, entzuten dituzue podcastak edo badaukazue literaturarekiko beste zaletasun bat irakurtze horretatik kanpo edo mugatzen duzue gehiago ofiziora eta gero bazuen irakurle ordu horietara? Bueno, nik irakurtzeaz gain asko gozatzen dut adibidez, idazlei egiten zaizkin elkarrizketak irakurtzen edo ikusten, literaturari buruzko ez dakit, podcastak entzuten, eta zentzu horretan uste dut horrek ematen diola oxigeno pixka bat literaturari, ez? Ze bestela egon daiteke halako irudipen bat gauza oso individuala dena literatura, ez? Bai irakurtzen dugunean eta bai idazten dugunean. Eta egia da neurri batean hori egia dela, baina nik uste dut horri arnasa pixka bat eman behar diogula, eta uste dut horrelako espazioek arnasa hori ematen diotela, ez? Izan aldira horrelako mahai inguruak, izan aldira elkarrizketa individualak, baina liburutik haratago ateratzen diren gaiak lantzen dituztenak, eta niretzat horiek oso erreferentzialak izan daitezke. Ez dakit liburua bera bezain beste, ze azkenan, bueno, liburua da, baina niretzat oso erreferentzialak izan dira YouTubeen ikusitako, ez dakit, David Foster Wallaceen elkarrizketak, edo nik asko miresten dudan beste autore bat Sadie Smith da, eta bere liburuak irakurtzeaz gain janditut bere elkarrizketak YouTubeen bata bestearen atzetik, ez? Eta uste dut horrek ere asko elikatu nahuela, eta ikustea idazle bat idazten duen horri buruz hitz egiten, azalpenak ematen, beti ez da, espero duzun bezain interesgarria, baina benetan badenean, ez? Uste dut asko aportatzen duen gauza badela. Bai, nik, bai, elkarrizketak irakurtzea beti, ez dakit, beste non baitera ematen zaitu, eta horrek batzutan badu nola kontrako, ez dakit kontrako, baino ez dakit zuei gertatzen zaizuen. Gauza bat da testua eta beste gauza bat da idazlea, ez? Eta ematen du idazleak jakin behar duela, izan behar duela hori, kasi idazten duena, ezateko abilesia hori, edo erakargarri egiteko hori, eta behar bada idaz dezakezu zerbait oso ondo, baina gero hitz egiterakoan baldarra izan, edo ez izan, osea, eta batzutan ematen du kontsumitzen dugula pertsona bera, ez? Eta bitu zer esan duen nork, eta gainera ez dakiz zer, eta orduan hor sortzen zaizkit nola pentsamendu kontrajarriak. Eta gero bai iruditzen zait elkarrizketen eta esaterako irakurketa klubetan, claro, bakotzak egiten dugu gure irakurketa, aldugun bezala, batzutan igual beste 4 liburuekin batera, o liburu batekin, o batek dakit nola, edo irakurri duzu diagonalean gustatzen ez zitzaizulako, lokesea, edo azpimarratu duzu goitik bera, dana, eta heltzen zara talde horretara, eta, claro, sortzen den foroa, eta sortzen diren inpresioak eta hori nire gertatu zait dinamizatzen dituenean, ateratzen ginenean oia bukaeran, batek baino gehiago esaten zidala. Joder, Garasi, aukeratu duzu liburu bat, benetan gustatu ez zaidana bapez, baina foroa eta gero konturatu nahi zai gustatu zaidala. Eta da, hain zuzen horregatik, ez? Sortzen dugun elkarrizketa horretan eta iritzi trukaketa horretan dagoelako beste hausnarketa bat, beste gogoeta bat, beste zerbait bat, ez? Eta hori jakina liburuak eraginda, ez? Orduan, bai, liburutatik ateratzen da ere, ez? Bai. Nik ere uste hori liburuak esperientziak diren moduen, bebai hortik ataral diren elkarrizketak dira esperientziak, bebai, orduan, agian liburu bat irakurtzeak albidetzen dau geroko elkarrizketa bebai oso esperientzia positibo bat, eta nik gozatu izan ditut liburuak, baino gero ez neuken eser esateko bestiekaz. Orduan, bebai, osea, eski hori agian mendira soiez, eta batean da paseo bat zeure kabuz, eta beste baten konteko zazu lagun bateri zeinen ondo joen dan, ez dakitzer, berriz ere ez dakit orokortzerik dauen. Usteot superpositiboa dela aukera eskaintzea, bai irakurketa klubetan eta holakoak hitz egin ala izateko horren inguren, baina bestetan agien egiten dotzuna da inspiratu zuk soserri hasteko, jendeagaz hitz egin gabe. Ez dakit usteot, gitxitan laga izan dozt liburu batek ezerrez esateko, oza, soserri egiten dut hortik. Edo idatzi asperduraren inguruen, edo kaka emon lagun bateri zeinen guapoa dan,
Baino, hori, uste dut argitzen da bezala beste esperientziak, porque formatu murritz baten asko gertatzen da. Bai. Bai, horrelako elkarrizketen indarra gainera nik uste eta asko ikusten dela gero biralizatzen diren liburuetan, ez? Edo bapatean hasten da agertzen toki desberdinetan liburu bat, gero eta gehiago, gero eta gehiago, gero eta gehiago, eta ematen du derrepente iriste zaizu eta irakurri behar dezu, ez? Ze bestela elkarrizketatik kanpo gelituko zera ia, edo sortzen dira hor momentu batzuk ere oso gora egiten dutena batzuk, eta, ez? Pixka bat hori ere gertatzen da interneten edo esan nahi dut sare sozialetan, Goodreadsen, horrelako plataformetan. Zuek gomendatu dezuen azken liburua edo badakizute asmatuko zenukete esan dizura norbaiti, jo, hau irakurri edo honek merezi du. Nik uste dut irakurri dudan azkenetarikoen artean, bereziki gustatu zait Lola Nietoren La Isla Desnuda, horrelako artefakto literario berezi bat, iten duelako nola brabadoa urte batez Japonera, eta egiten du nola eguneroko bat, baina bere hausnarketaz gain kontatzen du beste historia bat, kontatzen du bebai Japonen historia, ez dakit, zerbait oso berezia, oso poetikoa bebai, baditu poemak txertatuta, zerbait arraroa, eta gustatu zait. Bai. Hombre, nik asko gomendatu dut Playback azkenengo hilabeteetan, Miren Amurizaren Playback adibidez, eta nahiko ados nago gainera zuk aipatu duzun honekin, ez? Sortzen dela bat, gomendioen kontu honekin batzutan sortzen dela olako kate moduko bat, niri sentsazio pixkat kontrajarriak eragiten dizkidana, ze kasuan kasu aztertu behar den gauza bat dela uste dut. Nik neuk adibidez, justo hori, nire gomendiora etorritan Miren Amurizaren Playback bai dagoat sentsazioa asko gomendatu dela, eta nire lagun artean eta pixka nire zirkuluetan adibidez asko irakurri dela, eta uste dut gomendatu dela benetako interes zintzo eta harridura eta apos batetik, eta ni asko posten nago adibidez ikustea nolako ibilbidea egin duen Playback novelak, ez? Baina egia da igual beste kasu batzuetan izan sare sozialen ondorioz, edo gaur egungo viralizazioaren gizarte eta FOMOaren gizarte honetan, ez? Egia batzutan sortzen dela olako dinamika bat ere, irakurri behar duzula modan dagoena, gero askotan irakurtzen duzu, eta daukasun sentsazioa justu kontrakoa da, ez? Hain birala izateko igual pixkat decepzionatu egin zaitzake ere, sortu den espektatibagatik, eta uste dut horre ere, pixkat gu bai idazle, eta bereziki irakurle bezala, pixkat kontu zibili behar garela, eta igual gure, gomendio horiek bai jaso eta eman bai, baina gero pixkat guk ere gure gomendio propioak sortu, pentsatu zer gustatzen zaigun, zer ez, eta igual momentuko modetatik garatago pixkat, guk geu pentsatu, ez? Hau, liburu benetan irakurri nahi dut, edo irakurtzen ari naiz debate publikoan presente egoteko eta komentatu ahal izateko, ez? Ez dakit. Bai, ados nago, nik uste oso importantea dela, balantzea edo jarraitzea, ez murrizten ez, bakarrik horretara edo hain azkar pasatzen diren gauzetara, baizik eta pixka bat bilatzeko ere, zabalkunde bat edo kritikotasun bat ere lantzeko, edo denetaritako, asko daritako esperientziak kontsumitzeko ere bai. Zuen testuetan badago zerbait partekatua ez estiloari dagokionez, baino bai igual kezkei esan genezaken dagokionez, ez? Ageri dira prekarietatea, identitatea, presio sozialak, disidentziak, esango nuke azkar egiten dugula belaunaldiko tasunera jotzeko eta taldekatzeko gauzak, zuek nola bizi dezue hau, ikusten dezue hor, sentitzen dezue belaunaldiarekiko gertutasun bat edo? Nire kasuen idazteko arrazoiak hitz egiteko arrazoi berak dira. Orduan esateko dekotena, batzutan hori elkarrizketa baten izango da, eta beste batzutan poematan, baino beti dau motivazio duguala atzien dela, ikustaraztea egoerak, hoien inguruen hitz egitea, kritikatzea, eta eske, mi hurbilekoek jakingo dabe, beti nau kritika soziala mai gaineratzen, edo zein oso paiasanaz, eta txisteak botatze ditut, eta dana,
baino ez dakite kritika soziala eta hausnarketa soziala batez ere beti ekotez oso presente, bai elkarrizketatan, bai Podemotan. Orduan, bueno, bai ez dakit erantzukizuna dan, edo, bueno, bai, erantzukizun pertsonala, osea, behar dut hori egin, bai, soziologia ikasi dut, ez dakit hori dan, bueno, a ber, soziologian sartu nintzen, olakoan nintzelako agian, bai. Orduan, ez dakit, eneuke banatuko, ez dut behar, osea, ez dut aparteko arrazoirik behar idazteko. Osea, ikuste dutenak motibatzen nau horren inguruen hitz egitera eta hausnarketa bat egitera. Bueno, eske generazionaltasunaren gaia ere nik uste dut zaila dela, ze nin nahiko ados nago Leirerekin, eta azkenean nik neu behintzat idazten dut pixkan nire realitate hurbiletik moduren batean edo bestean edanda, ez batzutan zuzenean, baina bai zeharka beti, ez? Nik neuk idazten dut, pixkat inguruan ikusten ditudan problematikei buruz, intuitzen ditudan arazoei buruz, gure, ez dakit, pixka sentsibilitate kolektiboan nolan nabaritu daitezken gauzei buruz, ez? Orduan, karo, zuk abia puntu horretatik idazten duzun neurrian, nik ulertzen dut moduren batean generazionala izango dela zuk idazten duzuna. Beste gauza bat, zuk igual oso gauza individual eta pertsonal batetik idaztea, eta hor igual sentsazioa izan daiteke, gauza individualago bat izatea, ikusi beharko litzateke, ze arazo individual hori nahiko unibertsala edo orokortua bada, izan daiteke gauza generazional bat ere. Baina nik neuk ez dut idazten berez pentsatzen idatziko duana generazionala izango den edo ez, baizik eta azkenean nik islatzen duana nire belaunaldian ikusten dudana. Orduan, da gauza pixkat automatiko bat. Nire belaunaldia da, eta nik adin konkretu bat daukat, eta pixka bat ezinbestean begira da horretatik idazten dut. Ez dakit zuek nola bizi duzuen hori edo sentitzen duzuen oso belaunaldi baten errepresentante bezala zuen burua, edo ez dakit. Ni bat nator zuek esandakoarekin, osea, gaina uste dut hori pixkate idazteak esponja modukoak garela, ez? Eta orduan gure ingurukoa hartzen dugu, bai kritikatzeko, bai geure ganatzeko eta horren inguruan hausnarketa egiteko, eta imaginatzen dut zauzen momentuak baduela zer esan, ez? Begirada horretan eta esperientzia horretan. Ez da gauza bera, 18 urterekin, 25 urterekin, 40 urterekin, 55 urterekin, 67 urterekin, dekosun bizitza, dituzun beharrak, eta nahiz eta egon igual kritika sozial bat bai zeharkatzen dituena belaunaldi guztiak, kezka guztiak, ze behar bada egongo da ikuspegi beretik eginda, uste dut adinak ere eta zure egunerokotasunak baldintzatzen duela, edo hornitzen duela esaugarriz, esperientziz, zer sartu liburuan, ze elkarrizketa norekin noiz egin duzun hori, ez? Eta orduan, hor sortzen dela pixkat, igual, belaunaldiaren unibertsori, baino ez hain presente edo, hain, ez dakit, zerbait natural bezala ikusten dut. Nik impresio daukat edo ez dakit, pentsatzen dut behar bada lotuta dagoela, adinarekin ere neurri batean, ez? Nik oso lan gutxi irudikatzen ditut orain, adibidez, 40-50 urteko idazle batek idatzitakoak generazionaltzat hartzen ditugunak, ez? Eta igual, haiek ere belaunaldi bat edo generazio bat islatzen dute, ez? Baina igual, batean belaunaldi gazteago bat idazten hasten denean, egiten duena literalki berdina, baina 20 urte gutxiagorekin, eta hori bai hartzen da, igual generazionaltzat, ez? Ez dute kritika gisa esaten, ez? Segurazki gauza natural bat da, eta denok daukagu gauzak pizkat sailkatzeko joera, ez? Denok gara horrelakoak, baina iruditzen zait, dela gauza bat behar bada beste esparru askotan edo beste adintarte askotan ere gertatu daitekena, ez? Ez bakarri igual gure adintarteetan. Aipatzen dizuzuen erronka eta kezka hauei dagokienez uste zuen literaturak bai literatura izan daitekela tresna bat edo balio dezakela horri, ez dakit, buelta bat emateko, elkarrizketa bat zabaltzeko, astindu bat emateko edo izan daiteke tresna bat. Bai, ez da, berriz ere zer da literatura, ez dakit zer den, teatki. Baina, bai, osea, idazketa, bera, eta hori, funtzio ezberdinak betetze ditu, kasu batzutan izango da, ustuketa pertsonala, katarsia, eta mesanotxean geratuko dira gauzak, beste kasu batzuetan, bada, plaza publiko batean esateko kontu bat. Eta horrez dekotera, osea, ez dinot ezer ondo dagoenik ez gaizki, osea, erabilera
on bat badaukan aurrera, nire kasuen da salaketa plazaratzeko bide bat. Orduan zentzu horretan erabiltzen dut, eta esperot, sosarre ukitzea azkenien, pues jo que se, batzutan olerki bat idazterakoan, inspiratu naz, artikulu baten, pues hori, gudan inguruan, hausnartzen dagoen artikulu baten. Eta esate duna, agian pertsona batek termino horietan ez dago ulertzen, baino nolabait liburua badeuko etxien, badeuko mesanotxean, eta irakurriko da horren inguruko hausnarketa bat, ora joen aurretik. Eta uste dut badeukola kapazitatea, batez ere poesiak sartzeko jendean sukaldetan, literalmente. Eta hor egoteko, eta eragiteko, pues bai, kritikotasun bat edo, pues ez direzenean, ez da kontziente, agian. Eta uste dut oso tresna, pues, erabilgarri aldala izan bai. Bai, gainera, zenbaitetan debekatu dituzte liburuak, ez? Edo, ezin izan da irakurri liburu bat momentu batean, hori, leku jakin batean, zergatik da, ere arrisku bat duelako, ez? Liburu hori irakurtzeak, nonbaitera eramango zaitulako. Orduan, bai, nik uste dut, bueno, literatura zer den hori, eske ez da ordu baten, ez bi ordun, ez da bi bizitzaten, ez? Osea, hori da betiko galdera bat hor dauena, eta ea zeinetakien hori erantzuten, ez? Baina, alere, hitz egiten dugu literaturaz, ez? Eta bai uste dut, baduela kapazitate hori, ez? Arriskutsua izan leikela nola baitere. Tresna, bueno, zergatik ez, eske tresna moten du nola hitz itzusia, baina ez da itzuzia, ez da? Osea, da, zer bai, erabilgarria hori da, bai. Osa, nik uste dut bai, txekarpena moduren batean egin daitekela, ez? Eta behar bada, potentzial horriuko egitea ere iruditzen zait pixkat oso ikuspegi autodestruktiboa norberarentzat, ez? Ukatzen badiogu literaturari pixkat eragiteko edo jendearen gana iristeko gaitasuna, nik neu behintzat sentituko nuke pixkat denbora galtzen ari naizela, ez? Nik uste dut zerbait islatzen duzun momentuan, zuk aipatu dituzu gure garaiko problematika batzuk, ez? Ez dakit, nik neuke idatzi dudanean, segurazki jendeak horri intuitu ditu etxe bizitzaren problematika, ez dakit, eltzen zoazen neurrian bizi dituzun aldaketa pertsonalen tematikak, ez dakit, behar bada, gai horiek agertzen dira, eta ispilu lan bat eduki dezakete, ez? Egia literatura dela ispilu pixka bat deformatua batzuetan, ez? Ez da ispilu lan zehat bat, zezuk eskua sartzen duzun momentuan hor beti sartzen da ideologia, eta sartzen da, bueno, estetika, eta ez dakit, oso ispilu korapilatxoa da izatekotan, Baina nik uste dut balio dezakela, ez? Ikustarazteko problematika batzuk, eta igual gure egunerokoan gertatzen zaizkigu gauza batzuk, pixkat naturalizatzen ditugunak, edo askotan bizi garela haiek inguruan edukita forma pixkat automatiko batean edo, ez? Nik sentsazio hori daukat, apatia moduko batean sartzen garela, eta nik uste dut hor funtzio hori bai eduki dezakegula, ez? Pixkat, zuk esan duzu sukaldean sartu daitekela poesia, ez? Ni ados nago horrekin, ez? Pixkat, sartzea jendearen sukaldeetara, eta pixkat papera jartzea horrela aurpegian, eta esatea, hau gertatzen ari da, inguruan, ez dakit, uste dut, desautomatizatu aldizkigula pixkat oso naturalizatuta ditugun prozesu batzuk, ez dakit. Bestela, gehitu behar nagoen bebai, badeukola tresna moduan gizartean eragitea, eta baino ez dut gutxi esten bez, literatura mota bat, edo testu batzuk, eragiten dabela irakurlean barne munduan, eta hori ja asko da, Batu osuna apatian kontra egiteak, osea, pertsona bat guztiz apatikoa deprimitu da, eta zure liburua irakurtzen, pixkat, egunan momenturik onena dana, edo hori lanian egondan pertsona bat guztiz triste eta esplotatua, eta heltzen dela etxera, eta gozatzen dauela zure liburua bas, uste dut bai izan behar dela, osea, badala kristonekintza, eta eragin handia daukola. Bai, eta izan da dela justo hori lehenengo pausua gero aldaketa handiagoetarako, ez? Askotan, debate hauetan nik uste dut gutxietxe egiten dela, zuk esan duzun, eragin deitu aldiago pixkat komilartean individual hori, ez? Zuk irakurtzen duzunean, zuk zure barnean jasan dezakezun, ez dakit, kontzientzia hartze, transformazio, ez dakit nola ditu horri, gero
hori izan daitekelako abia puntu bat, pixkat apatiatik atera, gauzekiko kontzienteagoa izan, aktiboagoa izan, eta hortik gero, nik uste dut hortik bai astiro joan daitekela sortzen behar bada, ez dakit, zentzu komunitario edo kolektiboago batean eragiteko aukera, ez? Eta igual literaturak eskaini dezake, kasu batzuetan lehenengo pauso horretarako, eta beste kasu batzuetan, ja, zuzenean ikuspegi globalago batean, baina behintzat lehenengo pausuari hori emateko gaitasuna uste dut badukala. Idazterako orduan izaten dezue buruan edo nunbait irakurlea. Kokatzen dezue norbaiti zehazki bideratzen zaio testu bat edo ez daukazu identifikatua irakurlea. Nik uste dut, batez ere testua zuzentzen ari zarenean, testu hori izango da zuretzat, ez baduzu argitaratuko, orduan berdin dio irakurlea, ez? Baina norbaitek irakurriko badu, ez dakit, igual zure buruari jartzen dizkiozu pauta batzuk behintzat ulergarria izateko, ez? Osea, irakurlea ez egoteko zure buruan jakiteko zertaz ari zaren, ez? Osea, nik ez dut nire buruan irakurle mota bat. Eta segun eta irakurle mota hori zein da, orduan zer idatzi, hori ez da gertatzen. Baina, dakidanean, kaleratuko dudala testu bat, gutxieneko exigentzia bat jartzen diot testuari, hori, ulergarria izateko edo interesgarria izateko, minimum barik idatzi nahi diodanari, baina bai ez delako zerbait utza, ez? Osea, azkenean ez da izango aurrez aurreko elkarrizketa bat, baina badago elkarrizketa bat, ez? Eta elkarrizketa hori bideratzeko behar ditu hainbat ezaugarri betetzea, ez? Nolabait. Ezaugarri bazakit. Estetiko literario gramatikalak direnak, ez? Baina, Osa, diozu pixat exigentziaren ikuspegitik. nik egiten bautakarrik nire barne unibertsoa idatzi, garazi albifoak ulertuko du beste inork ez? Orduan, hor dago diferentzia egitea zure egunerokoa eta mesanotzean izan eta eguneroko pilo bat egin, anaiz nin bezala, zenbat egin zituen, emakume horrek, ez dakit, posteun, ez dakit, pilo bat, ez? Eta beste gauza bat da, beste jartzen dut hori egunerokoaz eta nola oso kasu oso bizuala, ez? Ikusten da, beste idazle batzuk, esaterako Alejandra Pizarnik edo bere egunerokoa jakin zuenean argitaratu nahi zuela, beste modu batean idatzi zuen, ez? Orduan, dago hor, iruditzen zait, irakurlea baldin eta badugu buruan sartu aldela sistema kapitalistaren lenguaia hori, eta orduan da kontsumoa, eta orduan da azkeneko kontsumitzaile hori, eta orduan horrek baldintzatzen du zure lan guztia, eta hori da eszenatoki bat, nik hortan parte hartu nahi ez dudana, eta bestea da jakitea liburu bat egongo dela leku batean irakurtzeko, eta norbaitek hartuko duela irakurtzeko, ez? Hori dela pixkat idazten duzunean zergatik kaleratzen duzu liburua, eta ez da geratzen zure ordenagailuan, edo zure horretan, ez? Orduan, bai ustut ez dakit errespetua den, edo testuak berak eskatzen duela, hori, nire ustez elkarrizketa bat dagoelako, ni jasotzen dudanean liburu bat, akaso ez dut guztiz ulertuko, eguneko ulertuko, edo idazleak buruan zuena, hori, jakingo, baina elkarrizketa bat sortatu da idazle horrekin eta nirekin. Nire irakurketa esperientziak elkarrizketaren zati bata. Eta orduan bai, iruditzen zaite, zentzu horretan irakurle bat dagoela jakin behar dela. Bai, eske oso ambiguoa da gainera, nik uste dute harreman hori, ez? Nik neuk, horrela, bote prontoan erantzun da, nik izango nuke ezetz hasiera batean, ez? Osea, nik neuk idazten dudala, ez irakurle konkretu batek irakurriko duela pentsatzen, uste dudalako, horrek eraman zaitzakela, igual gauza batzuk gehiagia saltzera, edo, ez? Arrisku puntu hori ikusten diot, baina, eta zentzu horretan, nik beti esaten dut, nik idazten dudala, niri irakurtzea gustatuko litzaidakeen hori, gutxi gora bera, ez? Ez da gitago ikuspegi egoiztaen, baina, gero, konfiantza eduki behar da, zu dituzun interes horiek ere, gero interes kolektibo bat izan daitezkela, ez? Baina, klaro, hori esan da, gero da realitatean nire ustez dela, literatura nik behintzat ulertzen duela pixkat komunikazio ekintza bat bezala, ez? Eta baduzula pixkat gogo hori edo bai, komunikatzeko, ekarpen bat egiteko, adierazten duzun hori norbaiten gana iritsi eta hor zerbait sortzeko, ez? Orduan, oso ambigua da. Nik ez nuke esango pentsatzen duanik zehatz mehatz irakurle batengan, baina bai buruan daukazu idazten duzun hori ez dela zure kajoian gelditzeko zerbait edo badaukazu ambizio punto bat, pixka bat
hori kolektibizatzeko eta komunikazio bat sortzeko, ez? Orduan, ez da oso ondo nola, baina uste dut hori moduren batean beti dagoela presente. Osa, zaila dela guztiz aldentzea, guztiz baztertzea, ez? Ideia hori. Nire kasuan, bueno, nik bestetan esan dut, nire poemak gusteko jaten izatia pintada bat paretan. Eta batzutan erreakzioa izango da, jo, ze polita, beste batzutan ulertzen dut, eta beste batzutan dekot adibidez olerkietako bat, argiki fasismoa aipatzen dut, eta gusteko jaten fasista batek hori irakurtzia. Eta bebai erreakzio bat sortzie beragan. Hori bai badera, orduan nire kamaradek edo, esango dabe, ulertzen dut, eta arrazoia dekozu, eta beste batek esango dau, mierdas, oi, mierdas. Eta hori bebai da funtzioa, eta gusteko jaten jendeak esatie, jo, esken nator bat, horregaz, agian estetikoki gusteko jako, ez dakitzer, baina ez badatorren bat ideiagaz, horrek sortuko da bebai bere barruen elkarrizketa bat. Eta entzungo nau, nola bait, eta nire kritika entzungo dau. Etxe azpien pintada bat egiten badutza moduen, orduan, ez dakit Nikolan ikuste dutez. Eta batzutan, ez dakit, amodiozko poemak beha irakurtze dutez, baina hor biatukotena gehiago izango da, beste bateri esatea hori ulertzen dutzut, eta ulertze dutze egoeran zauzen, eta orokortua, egoera orokor bat da, eta inor ez da ontasil. Poemak aldire urtean, baina orduan ez dakit, uste dute bai hori testu, berriz ere, testu bakoitzak badukula bere funtzioa, eta bereko dagoela. Orduan, ez dut zehazki pentsetan irakurriko dagoen pertsona hortan, ikuste dute zelako hainbat profil, eta bakoitzari modu batean sartuko jako. Bai. Eta horrekin lotuta, justo jarri dituzun adibidekin pizka lotuta, nik uste dut klabea dela, moduren batean, naiz eta aitortu moduren batean, igual egon daitekela hor irakurle posible bat, edo irakurle hipotetiko bat, ez? Pentsatzea, nire kasuan hau behintzat oso garrantzitsua, pentsatzea ezin garela izan irakurle horrekin autokonplazienteak edo ezin dugula irakurle hori pizkan nagusikeriaz tratatu edo ezin garela egon pentsatzen, idatzi dut hau horrela, irakurleak horrela uler dezan, horrela interpreta dezan, eta eragin konkretu hau eduki dezan. Tratatu behar dela irakurlea gure mailan edo gehiago eta pentsatzea, nik idatziko dut hau, eta gero, zuk esan duzuna, ez? Ikusiko dugu zein den reakzioa, eta reakzioak izan aldira, positiboak, negatiboak, ulertzea ez ulertzea, deseroso sentitzea, edo erreakzioak eragitea, ez? Baina beti ere, pizkat berdinetik berdinera. Nik filosofia horrekin bizi dut, pizka bat. Bai, igual harreman hori ez, nolakoa den lantzea bat estuen bidez harremana irakurleekin ez, fokua jarri beharrean igual bari, nor da publikoa, nola tratuko edo ze elkarrizketa izango dut, nire lanaren bidez irakurleekin ez, izango da zuzen eta pintada baten moduan botatako zerbait, edo igual beste batzuek egingo dituzte bide biurragoak ez, edo eta igual hor obratik obrara ere aldatzen da ez, eta zuen ematen dizu aukera bat jolasteko ere, edo botatzeko ezakit barreto bat edo irakurleari. Bai, seguztutarri zedura, neuenean zuzenketan bai euren akaberan edo termitan ez duzunean hori irakurlea zelan tratau eta hori jartzen ziatera, baina hau ez duzu azterlukotanik, baina ez da ulertzen. Eta beldur horrekin ez, en plan, baina eske gehiagia saltzen badot, igual, eta kriptiko egia izateaz, ez? Baina bai, arrazoi duzu segun eta liburuak, bebai, nola, baditu bere mugak, ez? Eta muga horiek sortzen dute liburu horren historia, mamia, ekosistema, dana. Eta arduan horrekin jolasten zara, zure kontakizuna ez urmamitzeko, ez? Eta bai, oso diferenta izan leike liburu batetik bestera zelan helarazi zure mesua. Izango da zuzenago, edo zuk esan bezala bihurriago, edo eramango zaitu hori. Batera edo bestera, baina bai uste dut azkenean gure ahotsa eta begirada oso presente dagoela egiten dugun guztian. Oso zaila dela hori kentzea, ez? Baina, hori ez dakit. Tableroa, diferentea da jolasteko tableroa batean edo bestean. Idazketa prozesu edo argitaratze prozesu osotik badaukazuela favoritoren bat edo gehien disfrutatzen dezuen fasea?
edo zerbait asko gustatzen zaizuen ez dakit pertsonaiak pentsatzea edo emozio bat aukeratzea eta horren inguruan lantzea edo badaukazu horrela ez dakit esan edo teknika edo zerbait egiten dezuena, funtzionatzen dizuena ez dakit esan inspiraziorako edo bueno, ariketa moduan sortzeko ez edo norbaitetik hasteko lantzen. Hombre, niretzat bai nahiko satisfaktorio izaten da, edo behintzat erosoen sentitzen naizen zatia izaten da ja testu mailan. Osea, askotan igual aurretiko lan hori, ez dakit, pertsonaien ezaugarriak pentsatzea, eskemak egitea, kapitulu honetan nago, kapitulu honetan bestea. Hori baino gehiago nik osatzen dut benetan ja tekleatzen hasi, parrafoa idazten hasi eta behar zuk zenukan ideia bat, izan daitekena, zuk esan duzunaren arira, ez, nik adibidez idazten dut asko, ideia bat behar bada mobileko notasetan, eta gero hortik pixkat sortzen dut, kontzeptu bat, edo estena bat, edo hausnarketa bat, ez? Eta ja, trasbase hori egiten denean, eta ikustea zure hasierako intuizio hori nola doan astiro, hitzez hitz, forma hartzen, eta sortea dagoenean, ikusten duzunean, nola hasten zaren hurbiltzen pixka bat esan nahi duzun horretara, ni hor sentitzen naiz benetan eroso. Eta gero beste batzuetan egin behar da lan pixka bat nekagarriago bat, izan daitekenak eskemak egitea, izan daitekenak gero zuzentzea asko, eta segurazki idazletik idazlera, batzuek disfrutatuko dituzte gehiago zati batzuk, eta beste batzuk, baina ni erosoen ja pixkat hizkuntzarekin borrokan, eta esan nahi dudan horrekin borrokan sentitzen naiz. Nire kasuan, osatzeko da, egunean zehar, eta bizitzan zehar jotenaz satitxoak batzen, eta esaldiak asmatzen, ez dakitzer, eta momentu bat hartze dutenien hor pieza horiek enkajatzeko, egia esan, eske puzle baten moduen irudikatzen dut. Hitzak, hitz jolasak, struktura, ez dakitzer, eta benetan sentitze dut, lego bat eraikitzen egongo nintzen moduen. Orduan, hori partia gozatzen dut. Baina bez ez dut inongo presiorik jartzen, inoz ez dut egiten behartute, orduan hartzen dut tartetxo bat, txataldanak, 15 minututan, forma moteko. Eta jazta, eta geratzen naz pixkaz, beste sudoku bat egin da, beste puzzle bat egin da, eta gozagarriana da. Nei lehenengo ideia gustatzen zait pilo bat, porque da nola super ziragarria, ez? Osea, lehenengo ideiak duen hor, egingo dut. Eta gero gustatzen zait egin dudanean, osea, ja, dinoto, heldu naiz. Hor hasi ja zuzenketa lanien, eta ja, testua egiten, ez? Ze lehenengo ideia da nola super, baina gero datorren bestea da nola antsietate askorekin bizitzen dut, porque ez dakite lortuko dudan edo ez dudan lortuko, eta hor nabil, eta iten ditut aldaketak ez dakit zer. Eta gero da, emoziotik izan beharrean, lasaitasunetik, ez? Lortu duzu, eta orain egin behar duzu hori zuzendu, eta landu, eta orduan hor, beste gozamen bat dator, lasaiagoa dana, baina oso gozagarria dana. Istorioak kontatzeko edo lehenengo ideia hori bilatzeko moduan nola egiten dezuen, nola da lehenengo inspirazio hori edo nondik dator, non bilatzen dezu inspirazioa, ari ginen pixka bat hitz egiten eta zuk esaten zenuen garazi, zuri esaten duten bezala ez harrapatuko zaitula lanean, eta idazten eta dinamika horretan igual zuek modu desberdin batean ezakit, edo zerbait ikusita, edo beste zerbaitek eraginda gertatzen da. Nik neku behar dut dena. Osa, behar dut dena, ze naiz konsideratzen bereziki pertsona irudimentsu bat, eta orduan, alde batetik, pixkat egunerokotik, lehen esan dudan bezala, ateratzen dituzun gauzak, eta, klaro, gero, hortik igual atera ditzakezu gehiago gaiak, abiapuntuak, kezkak, oinarriak, eta gero, igual, ikuspegi estetikoago batetik, hombre, nik literaturaz gain adibidez uste dut asko inspiratzen naizela telesaietatik, zinematik, argazkilaitatik ere izan daiteke. Orduan, claro, nik bereiziko nuke hor alde batetik nola inspiratzen zaren teknikari dagokionez, ez? Behar bada hor nire uste dut gure, behintzat nire kasuan, idazleen kasuan, irakurtzeak
inspiratzen nagoela batez ere, ez? Osea, irakurtzea pertsona baten, idazle baten parrafoa desatea, nik nahi dut horrela idatz, perpaus mota hauekin, begirada honekin, kritikotasun honekin, ez? Eta gero edukiari dagokionez, nik dena behar dut. Osea, izan daiteke Instagrameko reel bat, izan daiteke meme bat, izan daiteke lagun batekin edukitako elkarrizketa bat, gauza oso banalak ere, eta gero hori dena antolatu behar da, baina ez dakit, nire burua ez da inspirazio horrela isolatu batekin funtzionatzen duen gauza bat. Osea, pixka bat denetarik behar dut funtzionatzen hasteko. Ni bizitzatik ateratzen dut inspirazioa. Askotan zuritu behar dut neure burua holakotan esaten, ez dela autobiografikoa liburua. Askotan, lehengo pertsonan ez dakit zer, batan anekdota moduan galdetu zuztien. Leire, tu eskribes, eres tu la que escribe, eta justo aurreko gunien igon hauen olerki esan Asturiasen hil ziren bi mineroen inguruan. Osea, haien ahotsetik idatzite, pues, obviamente ez nazni, baino, baino direz olako egoerak, osea, esate dut, hau gertatu da, hitz egin behar dugu, eta berrietan agertuko da, eta teleberrin kontekotzue, baina nik gure dut beste modu baten kontatu, eta beste hausnarketa bat eragin ez doaz datuek eman gure dut sakonagora joen, eta horren ingure hitz egin. Eta gero, poesia irakurri baino, rap pillo entzuten dut. Osa, nahu egun oso rapa entzuten, eta jartek nota rap. Eta osea, eske dauz idazle batzuk, osea, dauz poetak, benetan, rapa egiten gaur egun. Bueno, eta betianik ez dakit, baino, eta pillo, osea, batzuk eske botatenaz oean entzuten, eta altxatzenaz 20 poema buruen. Eratorrita, batzutan esaldi bat esan da bena, eta nik hartzen dut hori esaldi, eta buelta emoten zot, eta hor kiribiltzen hastenaz, eta alegoria oso bat montatzen dut, gero poema bat dana, eta beste teknika bat egiteotena da, irudikatu egoera, osea, sala baten pasatzen ari dana, aldaizen bortxaketa bat, edo aldaizen elkarrizketa bat lagun artean, ez dakit zer, eta sartzen hor pelikula baten moduen, eta saiatzen hori deskribatzen, baino olerki baten oso gaizki baten asprosagaz, orduan alkon hauen agian eszena bat idatzi, baino olerki formatuen urteten jaz beti. Ni momentuzko obsesioekin batez ere, ez? Eta gainera, konturatzen zera, igual zauzela obsesionatute, ez zahartzaroaz, esaterako, estetikaz, eta heltzen zaizkizun irakurketak, ez dakit zela, ez dakit algoritmoa edo zerten serendipia do, baina sartzen naiz liburu dendara eta ginotara, feitu, hau bai. Eta orduan irakurketak eragiten diote horri, eta obsesio horri pixiate, ez dakit, erantzun bat bilaketa horretan, hasten zaizkit ideiak, pertsonaiak, ahotsak, eszenak, baina izaten da hori momentuzko horrekin, gorapio horrekin, erlazionatutak. Ja amaitzen hasteko eta gaurko tituloari edo solasaldi honen izenburuari pixkat omen egiteko edo badaukazue oraindik idatzi ez dezuen istorio bat, baino nola bai dakizuena edo erreserbatuta daukazuena edo gai pendiente bat edo zerbait gordeta kontatu daitekena. Nik neukez, egia esan, uste dut hori pixkat denboraren joanarekin batera azten dela ateratzen, ez? Orduan, niri asko kostatzen zait, gaina sentitzen dut justo liburu atera duela 6 hilabete, eta hor ustu naizela, bota duela hor daukadan guztia, eta behar duela denbora pixka bat ikusteko benetan zeri buruz idatzi nahi dudan, nondik, ze posiziotatik, ze estetikarekin, ez? Eta uste dut hori denborarekin ateratzen dela. Nik behintzat horrela bizi dut, ez naiz pertsona bat ja proiektu bat amaitu ala ja urrengoa buruan daukan horietakoa, eta, bueno, uste dut, nahiko pazientzia egin hartzen ditut gauza hauek, eta nik neu behintzat oraindik ez daukat halako historio konkretu bat ja buruan idazten hasteko modukoa. Ditut mila gai, osea, ez dakit, helduko dira. Osea, jakin behar dut edo nire buruari esan behar diot, helduko direlat, ze horrek emote dit lasaitasuna. Bestela pentsatzen badut, egin nahi nuen guztia, jada egin dudala, sartzen zain nola beste antzietate bat, baina beste nun bairetik dator hori, ez? Igual, hori zahartzoroa eta gozo, horiekin guztiekin, bat egingo dukena, orduan pentsatzea jakina, oraindik badago idatzi behar dudan beste bat, eta beste bat ere, eta
bezergatik ez? Bai, eta gaiekin niri pasatzen zaitez, hori da, nik gaiak bai sentitzen ditut asko, ez? Osea, honi buruz idatzi daiteke, honi buruz, baina gero ja hori pizkat istorioa, ez? Edo ja esurdura bat pentsatzea, uste dut hori izaten dela igual ja pausurik zaiena, ez? Edo jartzea lehenengo adreiluak eta gaiak bai, baina igual hori da gero gehien kostatzen dena, ez? Nik ez dekot zurdura baten beharrik ez ezer, orduan gaur pentsatu gaur idatzi. Bizitzak aurrera inala, pues jarraituko gaiei heltzen. Beste gabe. Eta badago adibidez, ezakit, libururen bat edo esaten dezuena nahiko nuke liburu hori nerea izatea. Ojala. Badaukazu horrela libururen bat oso kutxuna edo esan dezuena, jo, ze ona, ze ondo. Badira ez, liburu asko, eske, karo, esaia da baten bat aukeratzea. Gertatzen zait igual, ez dakit liburua edo hasiera bat irakurtzen duzu eta hor badago ahots, tonu, erritmo, lehen esan duzuna paragrafo bat ikusten duzula idatzia eta esaten duzu joder, zergatik ez dut honik idatzi, ez dakidalako ez, nire kasuan, baina nahiko zenuke ez. Eta nik uste dut badirela idazle asko badutena, gogoratzen naiz esaterako Regina Salcedo, bera poeta da eta bai idazten du asko gazte literatura eta bere testuak dira nola oso hasieratik oso interesgarriak eta oso leunak, ez? Osea, ez duzu nabaritzen hitza, osea, bada jario bat, eta toinu bat, ez? Eta iruditzen zait hori esaterako gaztentzat egiten dituen Elbaren zagak orain Elba y el secreto de todos uste dut dala, gaztelaniaz egiten du, baduela hori, osea, zarela konturatzen hizkuntzaz, baizik eta historiaz bakarrik, ez? Osea, kasi ematen du ez dituela hitzik behar. Eta hori niretzat maravilloso, osea, zelan egiten duzu, ez? Andamiaje hau guztia kentzeko. Edo Anastaro Bineltzek egiten dituen hor tramankulu horiek hain konplezuak eta hain ilunak. Eta niretzat, wow, iluntasuna holan manejatzea, pues, txapo. Bai, badira hainbeste eta hainbeste, ez? Claro, baina erantzuna da pixkat igual hori, ez? Nik, karo, liburu bat aukeratzea oso zaila egiten zait, Ja. baina aukeratuko nituzke bakoitzan gaitasun konkretu da, batzuk, bai. ez? Osa, nik nahi nuke edukitzea, ez dakit, Alejandro Zambraren sentsibilitatea, Xabi Smithen ironia, ez dakit, Iñaki Segurolaren txispa idazterakoan, eta horrela, ez? Joatea pixkat hartzen denetatik pixka bat, eta zure idazketa propioa egiten, ez? Eta hori da fantasia bat, baina gero azken finean da pixka bat egiten saiatzen zarena ere, ez? Osea, da gauza bat lortuko ez duzuna, osea, hori da ezinezkoa da, ez? Baina idazten duzunean, nik neu behintzat hori da buruan daukadana. Osea, nire ahotsa bilatzea eta nire edukia eta nire ekarpena egitea, baina pixka bat, ikusi dudan hori, ez dakit, nik neurera ekartzea, ez? Orduan, horra bat zaila da, baina nik, plagiatuko nuke eta kopiatuko nuke liburutegi erdia, horrela jarrita. Bai, ideia on asko dago ez, liburuetai. Bai. Ni oitzak ordanaz, argitaratzea lehengoz pentsatu nagoenien, izan zen Miren Agun Meaberen bitxa eskuetan irakurrite. Hori, idazten nagoen inolaz bez argitaratzeko asmoz, baina izan zen hori irakurri eta zen, jo, ke guai, hau sentitzia hau zure eskutatik urten dela. Orduan gero sortik joen, ez dut uste estilo estantzekoa dekogunik, baina bai izan zara inspirazio bat, esateko jo guzteko edaten olako zuzer sortie. Eta hori bai, dia esan poesia askorik ez dut, askorik ez dut irakurtzen, gehiago eleberriek eta bar. Eta esan behar dut, gomendatzeko Pantza de burro. Pio guzte iatela, Andrea Abreu, uste dut dala idazlea. Eta hori pio guztiak. Beira, justo zuke aipatu duzun adibidearen antzeko zerbait pasatu zitzaidan niri, antzeko zerbait Itziar Ugarteren Gu gabe ere poema liburuarekin. Ze hor bainik sentitu nuela igual lehenengo aldiz, nire adineko pertsona baten ahotsetik idatzitako poema liburu bat, ez? Kasu honetan poema liburu bat da. Eta ez dakit esango nuken zehatz-mehatz zu planteatu duzun moduan galdera, ez? Nahiko nuken nik neuk hori idatzi izana, baina bai hori irakurtzeak bai pixka bat, sentiarazi zidala, irakurtzen nuen horrek zehikusia zeukala nik bizi izandakoarekin, pixka eta hots partekatu bat zegoela hor, generazionaltasunari buruz egon gara lehen hitz egiten, zegoela hor sentsibilitate bat nik neuk ere
partekatzen nuena, eta ba igual horrela pentsatzen jarrita, bai izango nuke horrek bultzatu ninduela pixka bat gero nik neuk ere moduren batean nire bidea egitera. Eskolan ez dute libururik oran, liburu hori irakurri ostean idatzi nahi izatea ba, eragin didanik, ez? Baina jakina badira liburu batzuk esaten duzuna, wow. Osea, eta idazteko bulkada gainera hor dago, ez? Liburu horretan, ez? Baina bai, holan azkeneko eleberrikin da holan aurreko irakurketa bat ez zaite burura etortzen momentu honetan. Ba, saioa itxi aurretik nahi badezue ba, ikuslei bota edo gomendio bat edo ariketa bat gustatzen zaizuena ba, idazteko orduan esaten zuen adibidez ba, irudikatu eszena bat eta saiatu hori ezakit, ba, trasladatzen testura edo Bueno, nik lehen notak aipatu ditut mobileko notak, ez? Asko erabiltzen ditudala eta, ba, ez dakit, nik uste dute ariketa polita dela adibidez, izan gaur edo izan edozein momentutan, ba, bururatzen zaizuen pentsamenduren bat, ideiaren bat, hausnarketaren bat, esaldi bakarrekoa, edo bi hitzetakoa, edo dena delakoa notetan apuntatu, eta gero ja, pixka bat, ba, igual, hortik abiatzea, niri horrek funtzionatu izan dit, edo bai da, ez dakit, nire funtzionatzeko moduetako bat. Bai. Zekit paper zurira beldurra kendu, ariketa sortzaile baten bidez, edo holakoren bat. Badira liburuak ere oso interesgarriak irakurtzeko bultzatzen, osea, propio eginda idazteko, ez? El gozo de escribir, eta liburutako bat, la maravilla bat. Eta horrek laguntzen du. Eta gomendio bezala, aire mortuak Gorka Salzezena, hori botatzen dut. Ni batzutan aspertuten hauenien, guztetan jat, begiratzea edonora, ikustea hitz bat, eta sortzea esaldi bat hitz horrekin. Eta batzutan gauza guaiak ateratzea, bestetan ez daukate inongo zentzurik. Baina bestetan esatezu, jokese, harria, bueno, justo hori oso poetikoa da, berra. Baina ez dakit, distrakzio moduan ondo, eta agian gauzak urtete dira. oso ondo. Ba, eskerrik asko, seguro gomendio eta bat truko asko apuntatuko zituztela, eta ba, jarrai dezagun denok aurkitzen ez, irakurketa berriak eta idazten jarraitzeko arrazoi asko eta elkarrizketa asko ba ere irakurleekin. Eskerrik asko. Eskerrik asko.